Bai, azkenean kontentu, tokatu zait urte terdi kanpo neotea eta zubitarik ateatzea, eta horrek azkenen asko laguntza izu hemen dakazuna baloratzeko, eta egia esan oso kontentu eta pozik barriro etxea bueltatzeatik. Bai, azkenen etxetik irtetea tokatzea izu bakoitzen, beti dudan jartzezu noiz bai bueltatuko zean egez. Eta egia esan, goaingo 2 urte hauekin eta bueltatze honekin konfiantza ematizu, konturatzerako bai klubak zukin konfiatzeula eta horre beti ematizu morala. Bai, azkenen hor gaina Sorian David Kontxa eta bio ginean eta segimendu hori seguro indutela. Ni gehien bat azkeneko 2 hilabete hautan interesazioan hortan konturatu naiz segimendua oso gertukoa zala da pentsatzet zehituta dauden jokalari guztiekin behar berdin ingo zutela. Bai, orain dela urte terdi Ponferrada ateratzea tokatu zeitenen nire helburua zen hori. Area joan eta minutu asko izatea hemen ditulako eukiko. Eta gero Soriako esperientziekin bai, azkenen jago bat abitxora honean da nekin behaien konfiantza bertan izango nula eta oso ondo etorri zait, porque minutu asko joatzea tokatu zait eta futbolista bezala nik uste asko inaizela. Bai, oain egia da hilabete etxo badakaula pixka deskonektatzeko, baina esango baziaten bihar bertan hasi behar nula ez nuke arazek eukiko gogo askoak atelako berriro zubitara bueltatu eta lanean hasteko. Bai, azkenen oain indako 2 urte hauekin lasaitasun pixkat emate dizu, baina bakit lehenengo gunetikan gogor entrenatu beharkotela entrenatzaileen konfiantza lortzeko eta baita bertan gelditzeko. Bai, azkenen kanpo nona izan denbora honetan Reala asko jarraitu eta taldekide batzukin bai desentetan hitzein dut. Eta egia esan entrenatzaileei buruz dazkaten referentzia guztik onak dira. Eta nik uste dut Realak asmatu indula entrenatzaile aukartzen Realan filosofiakin datorrelako. Bai, oaingo hilabete honetan deskonektatukoet, aprobetxatukoet familiakin eta neskakin da lagunekin egoteko, ze urte terdi kanpo neotatuko zait, baina uztailan entrenatzea tokatzen haste zaigunen gogokin itxiko naiz eta egia esan itxoiten egon naiz aberniz izisten egun hori berriro zubita joateko.